Gipuzkoako txoko miragarri honetan 16. mendeko erretaula bat errestauratzen denborak ere atzera egiten duela dirudi. Ezkion gaude. Ezkioko San Miguel parrokiako erretaula osatzen duten erliebe eta irudien aurrean. 16. mendekoak izanagatik ere, euren esentzia eta indarra lehen egunean bezala kontserbatzen duten irudien aurrean. San Miguel goiaingeruari egindako gorazarre honetan aipagarriak dira nola ez, San Miguelen irudia, Germano mendiko agerraldia eta San Miguelek satanekin izandako borroka. Pasioaren bi erliebere ikus daitezke, zigorraldia eta gurutzerako bidea, eta ama Virginiaren irudia aingeruekin guratuta ere bai. Erretaularen egoera kaskarra atarteko Gipuzkoako Foru Aldundiak Gipuzkoan zeharberritze premia duten ondare egitura eta eraikinen artean lehentasuna eman zion San Miguel parrokiako erretaulari. Artelan kontserbazio eta restaurazio enpresak dihardu lanotan duela 6 hilabete ingurutik. Ikusgarriak dira lanak. Erretaula desmuntatu egin dute eta restaurazio tailerra elizaren atzeko aldean ipini. Bertan dihardute lanean kontu handiz, txukun-txukun artelan enpresako langileak. Amaseigarren mendeko parrokia hau lehenagotik zegoen eliza gotiko baten ondarren gainean eraikia izan zen. 1550. Urte inguru hartan, Idia Zabali erosi zitzaion erretaula errenazentista hau. Barrualdean elizak garaiera bereko hiru nabe ditu. Dorrea oinaldean dago eta dorrearen beko zatiak leio gotiko zoragarri bat du, erdiko zutabe batek erdibitzen duelarik. Horrek adieraz lezake eliza berarekin batera eraiki zela dorrea. Ohiturak dio kanpandorrearen kanpaiotxa goierri guztitik entzuten dela. Baina goazen elizaren ezaugarriak alde batera, erretaularren zaharberritzearen nondik norakoak ezagutzera, helburuetan sakondu eta ezaugarriak nabarmentzera, bertan lanean buru belarri diarduen langile baten eskutik. Guk planteatu gendun gure proposamenean erretaulua desmontatzea. Izan ere berez zuzena zen, inplanta zuzena zeukan. Eta gero, denboakin moda aldaketa gabiela eta edo igual ere elizan forma bere ere aldatu zalako zuten kurbatua bezala. Eta orduan helburutako bat zen justu bere onera, bere jatorrizko formara eramatea. Bankua ere, retablo apoiatu egiten da harrizko banku baten. Hori ere altua goen zuten, garai baten altxain zuten. Orduan retabloa zion tokatzen zaiona baino goro. Orduan oain ere ingo dana da, bankua bere tamainara eraman, bere neurrira, eta retabloa da bere onplanta zuzenakin eta behartzun lekuan. Retabloak berez gutxio sufrituko du bertan utzita. Talana bertan daola egin da. Baina kasu honetan, estrukturako arazo horiztenez, desmontatu beharraztea. Planoak egiten dira eta gero pieza bakoitzari zenbaki bat jarri, planoan ere zenbaki berakin, eta argazkiak ateatzen ditugu, guzti hori dokumentatu egin behar da. Oso ondo, bestela gero, montatzerako garaian, arazoak egongo lirazke. Iburu orokorra da, retabloa bere garaian egin zen itxurara aldan gehiena bueltatzea. Gauza da retabloak gehienetan kultoko objektu bat dianez egiten dira sartzen dijo aztenean berritzeko berriz ere gainetik margotu edo modak aldatzen dialako polikromia garaikoa eman eta mila gauza. Orduan gure helburu bat izaten da kalitate txarrekoak izaten diren interbentzioiek kentzia. Eta saiatzea kasu honetan polikromia originala kalitate honekoa zenez hori ateratzen saiatzea. Eta orduan egin dena da repolikromia edo repintea egiten zaien horiek altxatu, kendu. Hori egiten da disolventen bitartez. Orduan egiten dira proba batzuk ikusteko ze disolventetan egokiena eta gero dira hilabeteak hori egiten. Jarri disolvent, lan handiena kasu honetan izan da repintea horiek entzia. Leku batzutan ikusi dugu behian zehona, azpian zehona, nahiko ondo mantendu dela eta beste leku batzuetan guztiz galduta zehela. Izan ere, gainetik enbateko, repinte hori enbateko batzutan raspatu egin zuten originala.
Orduan ba, leku batzuetan sorpresa txarra aurkitu dugu, ba, ez talako bat ere konservatzen. Galduta dauna, galduta dago. Restauradorien lana ez da dekoratzaile batena edo margolari batena. Orduan egiten duguna da, zeona, aldan ondoen jarri eta mantendu, etorkizunen ere iraun dezan, baino berritu egin gabe, berriz egin gabe. Orduan egin behar duguna da, dauden utxuneak eta aldan bezala bete. Koloria, inguruko kolorera eraman, kolore neutroak osatu, baino berriz margotzea ez da gure helburua. Datozen astetan egingo dana da guk orain ari gara azkenengo prozesua esaten dana da koloriaren reintegrazioa esaten zaiona, ba, falta diren txuri horiek eta tapatzea eta gero montatzen joan. Gelditzen zaizkigu beste hiru pisu eta atikoa. Orduan ba egiten goazen denean horiek montatzen joan. Gero azkenengo protekzioa, bueno, barniz moduko bat, ez da barniza zagutzen dugun bezalakoa, baina, bueno, hola, esan daiteke barniza dela. Hori aplikatu, babesteko, eman dugun polikromia babesteko, eta lehendik zeona babesteko, eta hoxe, hor bukatzen da gure lana. Hortzak xuri, begiak beltz, ene maitia zerenez. Bereizten ditugu batipat, eskulturak eta erlebeak eta mazoneria deitzen zaiona, euskeraz ez dakit nola esaten den, estruktura dana, ere, bai, estruktura eusten duena. Eta tratamendua berez berdina da ambientzako, baina gehienetan kalitate gehien izaten duten objektuak izaten dira erlebeak eta eskulturak, bai taian aldetik eta bai polikromian aldetik. Erletablaren kalidadearen aldetik kalidadea ona, ikusi dugu ona dela. Bai tailaren aldetik, egurlanaren aldetik eta baita polikromiaren aldetik, bietatik. Baino oso konservazio egoera txarrian zen. Oso manipulatuta izan delako gero. Batez ere esan dutena, ba, polikromiak eta horiek repintea gainetik eman dianak, horiek ba, ez dute lagundu. Ez dute lagundu eta gero pipia ere desente. Maite izan behar gian.